Udako Euskal Unibertsitateak ikusi du bere ondare handi bat dagoela jende nagusiak, irakasle nagusiak, batzuk erretiratzeko moduan edo erretiratuak horiek oso ondo dakite idazten eta persona oso egokia dira Wikipedian hobekuntzak egiteko. Hain zuzen ere, orain dago Wikipedian proiektu handi bat, hezkuntza proiektua. Unibertsitateko ikasleak ari dira hainbat artikulu idazten, hainbat artikulu osatzen, eta wiki nagusi hauen beharra dago eurek egiten duen, gazteak egiten duen ekarpen hori pixkat borobiltzeko edo zuzenketatxoak egiteko. Eta ez da erreza ere jakitea nola egin behar dienen zuzenketa horiek, hori irakasten dugu, eta iso importantea ere komunitate talde ekintza, talde itxura eman nahi diogula. Denon artean, eta babes horrekin asko zerrezagoa da beti egitea, eta gainera konpartitzea kezkak eta egin daitezkeen proiektuak. Ikusi dugu wiki nagusi asko ez direla etorri, ez alperra direlako, edo ez dutela ezer egiten baizik eta oso aktiboak direlako. Baina hala ere hemen bildu gara gaur 10 pertsona eta uste dugu hau hazia izango dela. Beste bilera bat egingo dugu ia Ziur Eibarren udazkenean honi jarraipena emoteko. Baina, bildu garenak kualitatiboki oso fuerte, oso potentea, aber zer egiten dugun. Azken helburua gaurko saiorako helburua da. Horietako bakoitza jakitea nola egin Wikipediako artikulu batean zuzenketa txiki bat, puntuazio marka, argazki hitz bat aldatu, esaldi bat sortu, hori batetik, eta bestaldetik hau edanak dira adituak. Biologian, kazetaritzan, fizikan, informatikan, nahi dugu haiek pixkat jakitea baloratzen Euskal Wikipedian non dauden utxuneak, bete beharko genituzken utxuneak alor horietan. Bakoitza espezialista dan alor horretan, ze utxune dago, non txirikatu beharko genuke unibertsitateko ikasle horiek, utxune horiek bete dezaten. Kuriositatea. Hori jarri niz wiki nagusi lantegian eta berdin ari gira ikusten nola hori garatu edo nola hortan sartu iparraldean bereziki euskal kulturari dagokionez, iparraldeko euskal kulturari dagokionez, beraz ikusteko zer den pixkat ere eta gero ikusiko nola antolatuko giren hemen pixkat proiektu hortan ibiltzeko. Eta? Untsa, biziki parte hartzailea, biziki interesanta eta biziki argia. Zentua hor ari gira piskat numerikoaz eta beraz piskat zaila izaiten alda batzutan, baina hor biziki untsa basatzen da. Eta denak ari gira ekartzen gure ikuspundua edo nola ari izan giren edo ez, edo biziki interesanta eta biziki parte hartzailea. Batez ere ekarri nau lagunaren deia, lagun batzuk daude horretan, proiektu horretan lanean, eta orduan lagunek konbentzitu egin naute ona etortzera. Orduan ahoz konbentzitu egin duten ona etortzera. Beraz, laguntasun kontu bat. Egietan oso interesgarriaz, gu bagenekien hor Wikipedia badagoela, baina Wikipedian parte hartzeko pixka bat sakontasuna behar genuen, eta orduan sakontasun hori lortzera, benetan oso interesante izan da, hor eskuekaz eta teklatuarekin eta lan egiten dugu eta horrela parte hartzen dugu. Etorri garen batzuk bentsat jadanik erretiroa edo erretreta hartuta daukagu eta orduan pentsatu izan dute guk daukagun esperientzia baliagarri izan daitekeela beste batzuk egiten dutena osotuz eta komplementatuz. Eta orduan
Beste erabat ere esan da, lagun horrek gura gaitu lanean ipini, beste batzuk egiten dituzten lanekin lanak osotuz eta komplementatuz bai. Bai, gogoa sartzen da, tentazioa oso handia da, eta orduan tentazioa kontu da, tentazioa nia jausten garen, ales garen jausten, baina bai, hori da, bai, ideia oso polita da, eta pentsatzen dut merezi duela horretan lan egitea bai.